Batzuetan urduri jartzen naiz. Urduri jartzen naiz, badekidalako dana ezin izango dudala irakurri. Eta beste batzuetan posa nirean nagoelako eta kolore asko ikusten dudalako eta aukera asko, aukera handia. Etxeko balkoian amarekin irakurtzen. Mortadelo, Filemon, Pepe Gotera y Otilio, Altzorraren uartea, TVOak eta klasikoak, Julio Verne, Charles Dickens, horiek izaten ziren nire irakurgaiak, gustokoenak. Nire mesalotxe gainean beti egongo da komikiren bat, eta egun hauetan adibidez nago berri hori enegarren aldiz irakurtzen Roald Dahlen Matilda, eta bueno, baina edozen gauza enaz oso, baina komiki bat beti. Xabi Arnal Gil naiz, Hezkuntza eta Kirol Fakultateko irakaslea, aur literaturako eskolak ematen ditut, eta batzuetan ahaldutenean idazten dut, aur literatura batez ere. Aur literatura beti gustatu zait. Umetan asko irakurri dut, komikiak, ipuinak, narrazio laburrak, eta idatzi duela asko, hogei tamar urte gehiago, ni irakaslea naiz, eta irakasleok kontaktu estuan egoten gara aur literaturarekin. Nik uste horrek ere irakasle izateak nolabait eragina handia izan zuela. Urte asko pasatu dira nire lehenengoko ipuina argitara eman nuenetik, eta oraindik ere berdin-berdin disfrutatzen dut idazten. Betxu, nik lau gauza behar ditut, lau osagai. Gogoa, denbora, protagonista bat, eta abia puntu bat. Nik hori dudanean, lau horiek ditudanean, azten naz idazten. Ipuina garatuta ez dut izaten, ez dut eskema bat eramaten, nahiago dut, bueno, hor, paperean, lanean, nagoenean gauzak gertatzea. Nire momentu larriena, kritikoena, esaten da amaieraren unea ailegatzen denean, ez? Nik amaierari garrantzia handia ematen diot. Edozein gauzak inspiratzen nau. Gertatu zait, batzuetan albiztegietako berri txarrek inspiratu nautela. Gertatu zait, kalean ikusi doala gertaera barregarri bat eta horrek ere inspiratu nau. Nire ipuinetan askotan animaliak izaten dira protagonistak. Animaliek ere inspiratzen dute. Transgresorea izan behar dima oso, errazagoa da transgreditzea animalia baten bitartez, gizakume baten bitartez baino. Album bat egiten dutenean, garbi dudanean album bat egin behar dudala, idazten dut bi koloretan. Batean, hitz esplizituak esan behar duena idazten dut, eta beste kolore batean irudiak narratu kontatu behar duena. Eta, karo, buruan nik izaten dut bi kode horiek nola uztartu. Gero, bigarren pausua da, argitaletzea, komentzitzea, eta irudigilea komentzitzea, ez? Askotan, album bat eskutartean dakagunen ez dugu baloratzen, bakarrik hitza irakurtzen dugulako. Baina hitza irudiarekin uztartuta irakurtzen dozunean, konturatzen zara narrazio hori beste badala. Eta albuma ez da bakarrik narrazio posible bat. Albuma da narrazioa eraikitzeko bide posible bat, edo bide posible asko.
lan batek eskaini dezake, eskaintzen digu erantzun posible bat, baina ez gurasuek bilatzen duten erantzuna, maiuskulatan. Gurasoak umei azaldu behar diegu, esplikatu behar diegu. Gu gara arduradunak, gure erantzukizuna da. Eta gero, liburu batek lagundu dezake, ala ez. Bizi gara mundu, gero eta mundu homogenioago batean, eta literaturak eragin dezake horren kontran. Umeak literaturaren bitartez ikasten du, danok ikasten dugu gauzak adierazteko modu bide ezberdinak daudela, errealitate ezberdinak daudela, hizkuntza bera tuneatu daitekeela, pentsamendu ezberdinak daudela. Umorea. Umorea galdu dugu. Didaktikakeriak umorea lapurtu digu. Eta umorerik ez daukan gizarte bat, gizarte gaixua da. Eta aur literaturan, zoritzarrez, batzuetan hori gertatzen da.